Ba, egia esan oroitzapenako esanak eta oso polita dira. Ba, egia da, han, egunez juntzen nintzanez, egin nintzala konstiente egiten nahi nintzan ataz, lortzen nahi nintzan emaitzetaz, baina gero pixat, buelta egitean, etxera, lagunak ikustean, ingurukoak ikustean, eta, ba, bueno, behaien zoriona jasotzean, kontuatu nahi zindakoa, eta oso kontentu dira esan. Jo, egia esan zan lehenengo egunan itun mila gauza bunu noa indik hain nintzen, Madeira noa indik ere aterrizatzen egia esan ez neon, ez da kompetizioko martxa hortan sartuta. Orduan, ba, nahi azte diren burutik gan momentu egiten pasatzen pixkat hitza lortu ez, ez bazkenean izan zen bide pixkat korapilatxoa orduan, ba, oi, lortu ez eta oso pozik. Ba, egia esan, baina arte nik relebotan enun parte hartu izan, orduan, lehenengo aldia izan, pues, oso polita izan da. Txapelketaren perspektiba guztiz aldatu dit, pixkat beste modu batean afrontatzen da kompetizioa eta afrontatzen da jendearekin egotea, eta nahi egia esan iritu zaitu esperientzia polita eta asko disfrutatu dut. Relebotan parte hartu izana eta relebotan domina hauek lortu izana. Egia esan izan da, tempora oso motxa, ez bakarrik goiz bukatu dalako gu ere, berandu esin alako, berandu bukatu genulako jokoen gatik. Orduan, ba, bueno, prestaketa izan da pixkat, a kontrakorriente hola esan da, pixkat presaka, baina nik uste ere jokutarako egin genuen lana ikusi dala, ez dala, azkenean gorputzak dana xurgatzen dula, eta bueno, zorte hona eukideu, ba, prestakuntza hona eman genuela jokutara, eta pixkat mundialarekiko laguntza izan da. Pero, bai, egia da pixkat, hola esan da, bideak irikitze izkitela, azkenean esan daiteke Pariserako bidea hau dala nere zikloa, azkenean Pariseko jokoa dira nere jokoak, orduan, bai argi dago, ba, ziklo hau hola astea, modu ontan astea, oso garrantzitsua da eta pauso sendoak ematea dela. Baina bai egia da nik uste kirolarekiko ikuspuntua ja lehen urtean jokuekiko prestakuntzakin hasi zala eta nik uste hau izan dela pixkat ere eskaloitxo bat igotzea. Bai Paris, bai Los Angeles 2028 dela pixkat nire jokuak edadea kontuan hartuta. Orduan nik uste bai toki izan zala ikaskuntza prozesu bat izan zan pixkat abia puntu bat eta ikusteko nola funtzionatzen dugun guztionek. Eta Paris izango da gehiago, bai, ba, konpetitzeko, beste emaitza batzuk lortzeko txapelketa bat. Orduan, nire burua ondo ikusten dut, azkenean horregatik izango dalako, ikiko dutelako edade bat, pixkat egokiagoa joku batzuk aurrera eramateko. Baina, bueno, nik uste horri bakarri denborak izango dula, ikusiko dala zein bardan eta zer ez, eta, bueno, egunero zegunerokoa, eta egia zen bidean gaude, esan dezakegu.